Kaixo, entzule, ongi etorri beratzen podcastaren atal berri batera, beti bezala, baina somatuko zenuen, izenburuagatik edo bideoagatik, atal honetan bi bainoz gaudela, normalan bi gonbidatu izaten ditugu, eta gaurkoan bakarra, Ainara Jeregi, ja hemen egondakoa, nire munduko pertsona favoritoetako bat, eta Laister zuena ere bai. Ze presioa. Ezakit espektatibak beteko ditudan. Zior baietz. Hemen egon zinen kulturgomendioen atalean, eta atal hau ezberdina izanen da, gehiago hitz egiteko geneukalako, baina badu loturaren bat. Izan ere, atal horretan komentatu genuen ere, ingelesezko referentzia asko atera zitzaizkigula, pentsatzen hasita guk ze kontsumitzen dugun, kulturan edo ze gustoko dugun, askotan jotzen genuela Inglaterrara, estatu batuetara zer esanik ez, handik gauzasko jasotzen ditugula, eta pixkat horri heldu nahi diogu gaurkoan. Bai, berriz egingo dugu importazio lana, ez? Eta importazio lana zari garela, komentatu nahi genuen, sartuko gara, bete-betean gaiean. Bai komentatu nahi genuen asteko anekdota historiko bat, nahiko kuriosoa egin zitzaiguna, badago Elearazi izeneko liburu bat, Daniel Sarrugarte eta Garazia Arrularena da, uste dut berez, hau zela blog bat, itzulpen gintzaren ingurukoa, eta gero aldizkari bilakatu zutela, handik urte batzuetara. Eta hortik ateratako anekdota bat da, baina balioko diguna gaurko gaiari intro pixka bat egiteko. Izan ere kontatzen dute, kapitulo batean nola 16. mendean, Inglaterrako apaiz bat Brasilera joan zen, ez? Kolono gisa, kristautasuna ara eramatera, eta egun batean, barku batean zebilen, ibai batean, barku hori ondoratu, eta bere gorpua ibaiaren ertzera heldu zen, eta bertako tribu batek jan egin zuen apaiz hau. Anekdota guaia da alde batetik, kanibalismoaren terminoaz eta horako kontuetaz hausnartzen dute aldizkarian, eta erabiltzen dute anekdota hau pixka bat itzulpen gintzarekin ere gertatzen den zerbait esateko ez, lan originala dago, eta itzulpengintza edo itzulpenak kopiatzat hartzen dira, maila baxuagoko lantzat, eta pixkatori alderatzen zuten kolonialismoarekin, ez? Nola hartzen zen Inglaterra. Original modura eta kultura jasoa eta hobe bezala, eta eroaren koloniak maila bat baxuago leudeken herrialde edo kolonia gisa. Edo kultura gisa. Eta orduan, apaizaren anekdota, ze bueltak ematen ari naizen ontara heltzeko, baina apaizaren anekdota guaia zen, pixkat esaten zutelako alde batetik. Gorazarre egiten ari zela, jainkoaren gorputza jaten ari zirelako, baina bestetik kolonoa jaten ari zirela. Bai, nik uste dut biok garela bi pertsona nahiko kronikali online, lehenengo hitza ingelesez, baina mundu guztia gara gaur egun, etengabe mugikorrean murgiduak gaudenak, eta orduan jaten dugun kultura hori guztia gure ganatu dezakegula, ez jan dezakegu, bai, baina betiko identifikatzen gara azkeneko moikarrarekin, orduan izango gara indio horiek. Bai, saiatuko gara. Askotan ere, euskal kultura hitz egiten dugunean, ematen digulako beldurra, bestelako kulturetan murgiltzea, eta batez ere, etxaitzat hartzen dugun kultura hortan, ez? Bai. Estatu batuetakoa, Inglaterrakoa eta anglosajona, eta pixkat goaz hortara kolonoa jatera, eta geure egitera hortik datozen hainbat gauza, batzuk esan duzulako, gure kulturaren partere badirelako, neurri handi batean. Bai. Gaina kointzitzen du guk justo nahiko algoritmo antzekoa dugula, eta orduan gutxi gora bera, terminologia bera lantzen dugula, ez? Eta bida, ekarriko duguna ona. Bai, eta ziur zuek ere buruan izanen dituzuela, hitz hauetako asko, baina saiatuko gara hitz hauek edo termino hauek Euskal Herriratzen. Ingelesek badute joera, hitzak sortzeko, kontzeptuak asmatzeko edo gehiago fijatzeko gizartean dinamiketan. Ezakit guk ez dugun hainbesteko joera izan, baina saiatuko gara horri buelta pixkat ematen. Hasiko gara lehenengoarekin. Venga, aurrera. Lehenengoa da pick me, terminoa. Pick me bat izatea. Eta pick me bat imaginatzen dugunean, etortzen zaigu ziurrenik neska nahiko guapa, bideo jokoetan aditua, beste nesken antzekoa ez dena.
Pikmi literalki da hautan azazu, ez? Itzulpen literala litzateke hautatu nazazu ni. Bai. Eta baditu bi elementu, ez? Gutxi gora bera. Bai, beste neska guztien artean, ni desberdina naiz, mutilekin lotzen diren gauza horiek egiten ditu dalako, ez? Kotxeak gustoko ditut, bideojokoak, gainera naiz oso petit, naiz pertsona mehatxugarria. Hori da. Bai. Eta, hori izatekela pixka bat, zure maila berean edo zure klase igualean dauden beste pertsonekiko kontrakotasun bat sortzea, bai. Hautan azazuni eta ez bestea. Hori da. Eta bestetik, helburua beti da, gorago dagoen norbaiten arreta zeure ganatzea. Bai. Ez? Kasu honetan gizonarena edo, litzateke. Bai. Baina, bueno, iruditzen zaigu hau estrapolatu daitekela beste gora batzuetara. Claro, bai, zuk nahi duzulako, menperatu zaituzten horiek auta zaitzaten, zure berdinei, pues, uko eginez, ez? Hori da. Eta orduan, pues, Euskal Herri batean, bueno, batez ere igual, nik, claro, erkidegoaz igual ezakit hainbeste. Eta orduan, ezakit euskararen normalizazioa edo nola begiratu, baina nik pentsatzen badut, Euskal Pikmi bat, izango zen, herri txikietan egoten diren euskaldun zar petoak, eta haien azentu itxi-itxiekin hala ere gaztelaniaz egin nahi dutenak. Boa, bai. Eta orduan, uko egiten diote haien euskalduntasun horri pentsatuz gaztelarrak direla. Eta hori, hori izango zen eretzako Euskal Pikmi bat. Boa. Pixkat aurka egiten duena Pikmi normalen itxurarekin. Bai. Baina, bai, azken finean da, zure zapaldutako kidei ere, uko egitea, onar zaitzaten, ez, kolonoek edo zure gainetik dauden hoiek. Bai, ohituta dauden emakume eta gizon eskaloi hori kenduta, euskaldun eta ez euskaldun hori dara joan da. Ze guai, irudi hori... Belarri motza izatea, da pikmi izatea. Bai. Esango nuke baietz. Besten begitara onartua izateko, ez? Bai. Zure buruari, kasi. Bai, ez zait okurritu Euskaldunen baitan zer izango zen pikmi bat, oraindik garelako nahiko azken moikarrak, oraindik Nafarroan ez gaude hain normalizatuak, ez dago gure gainetik dagoen beste Euskaldun talde bat. Orduan, izango zen espainola izan nahi izatea. Uko egitea zure Euskalduntasunari. Ostras, hor dago temoi bat, espainola izan nahi izatea Euskaldun izanik, pikmi izateko modu bat. Bai, igual Nafarroan oraindik da nahiko txokantea ez, oraindik borroka egin behar dugu Euskaldun izateagatik. Ez da gauza bat jasoa. Baina herri txikietan, ezakit imaginatzen dut, lekun berri inguru bat, edo Euskaldun zaharrek ez dutela igual baloratzen, edo ikusten dute arazo gisa Euskaldun petoa izatea, aukeratzen dute gaztelaniaz egitea, naiz eta oso gaizki egiten duten gaztelaniaz. Bai. Ze ere, pikmikaren txamponaren beste aldea edo, litzateke onartua izan nahi duzula, eta bizira nahi duzula testu inguru batean, igual zure kontra doa nahi izatez, ez? Baina, bere gauza hon eta txarrekin, bai, egia da, igual... Autuak egiten ari zara ere, ez? Arrazai duzu joera dugula pikmiak kritikatzeko, neskak izan nahi dutenak, oro interneten gaur egun, eta bai dela bizirauteko modu bat, ere bai. Igual ez honena, ez dago kritikatzea ez da ere. Hori da, bai. Dauden joera guztien artean. Pikmiaren kontzeptu honekin, gure belaunaldikoak baldin bazarete, seguru gaude pikmiaren inguruko abesti asko buruan izango dituzuela, baina burura etorri zaigun handiena edo, klasikoa, eta guztiz ulertzeko ere zer den pikmia bere erroan, Avril Lavignen Girlfriend, kantua. Zema dara magu? You're so fine, I want you mine, you're so delicious. I think about you all the time, you're so addictive. Don't you know what I can do to make you feel alright? Don't pretend I think you know I'm damn precious. And hell yeah, I'm the motherfucking princess. I can tell you like me too, and you know I'm right. She's like, so whatever, you can do so much better. We should get together now.
Pues hortxe Avril Lavigne esaten zure neska oso sosa da eta hautan azazuni, ez? Bai, ez bere da gainetik. a girl's girl, ez da Girl's neskak girl. defendatzen dituen neska bat. Nesken neska, ze importanta izatea nesken neska bat. Bai, Baina, bueno, nesketaz hitz egin dugu, zeia da pick me terminoa, bai popularizatu dela nesken inguruan Bai. hitz egiteko. Guk ere eman dugu pixka bat euskalduntasunera oroar. edo zein zapaldutako Hori taldek da. eduki lezake pick me bat, baina Hori bai, da. bai. Baina gizonak ere izan daitezke pick meak. Bai, eta kasu honetan sartzen da gizon performatiboaren irudia izango litzatekela, emakume feministekin konektatu nahi duena, ginito bat egin, baina bere privilegioak mantenduz. Azken fina naiz, bera izango zen zapaltzaileen taldekoa, baina egiten die ginito azpian dauden hoiei. Bai. Eta izango zen, tote bag erabiltzen duen gizon bat bibote duna, poesia gustoko duena, irakurtzen ditu emakumezko idazleen novelak eta esaten dizu. Eta esate, hori da, Oso importantea hor da, dago klabea. bai. Pixka bat- Badago famoso bat, ez zait burura bere izena etorriko, baina joan zena elkarrizketa pila batetan esanez, autua egin zula urtebetez soiek emakumeek idatzitako liburuak irakurtzeko, eta uste dut hori dela gizon performatiboaren irudi behinena, ez? Bai. Argiena edo. Pigmia, gizon performatiboa, beste zerbait gehitzeko honekin? Bai, a ber, nik pentsatu beharko banu, beste pick me bat, edo beste gizon performatibo bat. Burura etortzen zedan lehenengoa da, Olentzero. Zergatik. Barainainen, Iruñerriko herri bat, Biogara Barañendarrak, bai? Olentzerok egiten du gaztelaniaz. Eta orduan, Ba. zergatik egiten duzu Olentzero? Zergatik egiten duzu gaztelaniaz? Nor ari zara erakartzen saiatzen, ez? Edo zergatik gaztelaniaz? Pues hori da nahiko pick me. Nahiko nie naiz mehatxugarria, nie naiz besteak bezalakoa. Eta, ez da hombre performatibo, baina da euskaldun performatibo bat. Ze Olentzero baina euskaldun nagorik, ez dago. Ba, guztiz, Ordan, zergatik erdaraz egin. Bai. Zein da beharra. Egu berrion, zorionak, opariak, hori edozeinek ulertu dezaken kontzeptu bat da. Claro. Ez da zertan. Bai, pixkat, Santa Claus bezainona izan daiteke, baina mengoan naiz gainera utan azazuni, ez? Bai. Pikmi absolutua. Utzi zure burua, ez, erregemagoekin konparatzeari. Bai. Ez duzu behar. Euskara ez da guaia eta mesede, ez nazazu horrekin Bai. hainbeste lotu. Eta... Nazazu epaitu ni naizena izateagatik, ez? Wow, Bai. hori da oso fuertea. Bai. Olentzeroa pikmi bat. Olentzera pick me bat. Bai. Batez ere, behintzat barainoengoa. Hori, Ez batzutan. Bai. Espero dezagun, laizter ez ez. Bai. Ostra, Bilbokoa bere bizar zuriarekin eta ere daneko performatibo amerikarra, baina hori da beste kontu bat. Tipo Santa Claus, Bai, irudia, ez, Olentzero komertziala. marketing, hori da, ez? hori da. Bai. Ze, klaro, hor badago, Olentzeroren atzean, neguko jaien eta puskabiltzearen eta olako jaien ezakit izaera edo erroa hortxe dago, eta hori bai ez dela pikmi. Ze hori da... Bai, zebat eta gehiago alden du normatibotik, hobe. Bai. Tipo, Olentzero ez da gizon bat izan beharrik, ez du gizakia izan behar ere, izan liteke kontzeptu bat. Baina Olentzero espainol komertziala, Ez pikmi dugu bat da. gustoko, pick me. Hautan azazu. Bai. Hortik. Desberdina naiz. Bai. Vale, beste kontzepturen bat, hola ingelesetik ekarri duguna, eta komenia esatea, ekarri ditugula termino guzti hauek, ze egia da, gure egunerokotasunean ere erabiltzen ditugula. Bai. Fenomeno batzuk edo pertsona batzuk izendatzeko. Bai, gure ganatu nahi ditugu, ez? Edo Hori da. jan nahi dugu misiolaria. Hori da, Bai. kolonoa. Bai. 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 Edo, ingelesetik datorrena, ez? Weaponized incompetence, edo gaztelaniaz ere deitzen diote imbecilidad estrategika. A ber, hau zer litzateke? Ba, adibidez, Weaponized. hau asko ematen da zaintza ere mutan, normalean zaindua den horrek egiten du bere burua ahulagoarena edo inutilagoarena, eta orduan behartuta dago beste pertsona bera zaintzera, ez? Adibidez, jo, eske ez dakit platera garbitzen. Claro, pues orduan inork ez baditu Ja. platera garbitzen, nor garbituko ditu platerak? Zaintzaile figura duenak, ez? Claro. Edo, jo, eske ez dakit zer ordutan joan behar nuen umeak bilatzera. Claro. Eta orduan, joan beharko du besteak, ulertu behartzen dut. duzu, Bai. osea, ez zara saiatzen ari zure inkompetentzia hori zuzentzen, eta orduan behartzen duzu beste pertsona, pues, dena egitera. Lan ere moan ere gertatzen da. Bai. Inutil bat baldin bazara, normalen ez aizu esaten, ez dizute leporatzen inutil bazarenik. Beti dago norbait,
zure atzetik, Hori gauzak egiteko- egiten dituena. Eta hori da pixka bat, nahita bilatzea, ez? Claro. Tonto izate hori, Bai, erabiltzea zure mesederako. bai, Gauzak egin bariz izateko. bai, izango zen hori tonto... Osea, Ja, nola litzateke, weaponize weaponize incompetence, ez? incompetence. Euskeraz, Bai, imbecilidad baditugu- estrategika. Bai, izango zen tontonaita, Tontonaita. esan dugu lehen, adibidez. Tontonaita. Tontonaita, izan litekela itzulpen hon bat. tonto armatua. Tonto armatua. Tonto armatua. Bueno, Baldin baduzu etxean proposamenen bat, terminoren bat euskeratzeko. etxeko tonto armatua. Eta. Bueno, Ostras. ea jendeari ze okurtzen zaio. Bai, weaponized incompetence. Weaponize incompetence. Gainera da termino bat, osea, denok fijo pentsatu dugula norbaitengan. Bai, Oraintxe nik uste bertan. denok dugula Bai. inutil bat buruan, ez diona utziko inutil bat izateari. Bai. Eta konstiente dena inutil bat dela, segun ze alorretan, ez? Bai. Ba. Tontonaita. Edo kaiku armatua, esan dugu, ez? Tonto armatua. Txiko tonto armatua. Tonto con pistola. Manolo. Bai. Vale. Beste termino bat, ekarri nahi genuena, hau euskaldunok oso, ongi ezagutzen duguna, baina izendatu gabe duguna, edo ez dioguna termino bat esleitu, rage bait. Bale, bai. Rage bait. Rage bait. Bait amua. Bai, Amor- eta rage, amorrua, amorrua. ez? Pixka bat, Bai. amorrua erabiltzea edo jendearen aserrea eragin nahi izatea zuri kasitoa egiteko. Edo zuk Bai. besteen arreta ditzeko, interneten litzateke laikak eta komentarioak eta olakoak lortzea, Bai. bizitzan hori arreta. Ez, jendeak zuri kasitoa egitea, besteak izorratzen, besteak aserrarazten ari zarelako. Hori da, bai. Bai, saretan izan daitekela tontakeri bat egitetik, pues, bizkotxo bat gaizki moztea nahita, eta Bai. jendea erotzen da. Edo ja, pues, politikan sartuta, gorroto mezuak bidaltzea, edo, bai. Eta Euskal Herrian, bai, adibidez, oso guk askotan jasotzen dugun erantzun bat frustragarria dena izaten da, zer jartzen du zure nortasun egirian? Zera, bai. espainola zarela jasaten du. Bai. Tipo, eta orduan, Zentzurik bat ere ezaukan Bai. zerbait, baina egiten dutena zu amorrarazteko. hori da, Listo. hori da, Bai. ez da helburu batera iristeko, ez da argudio bat, Boa. da zu Zer nahi izorratzea. duzu, mediku ona edo mediku euskalduna? Ez? Adibidez, bai. Eske ez naiz ez da zurekin hitz egitera sartuko, Hori da. baina lortzen dute. Hori Bai. da, hori da. Bai. Bai. Holako albistetan, komentario odioso hietako Ez gaina guk, rage bait puro. pekatu hori dugu sartzen garela komentarioak irakurtzera normalean. Mintzen Edo zein ba, post, bai. eta sartzen zara komentarioak irakurtzera, eta gogaitzen zara. Bai. Neko triste bukatzen duzu. Nik denbora asko galtzen dut. Bai. Bideo random eta random beste hitz bat. Egia da, hauzazko bideo. Hauzazko bideoetako komentarioak irakurtzen. Bai, eta zure buruarekin aserretzen, zergatik ari naiz, ez? Hau irakurtzen ez da inora. Tipo, bai. Tuteran ez da inoiz euskaraz hitz egin. Pues horrelako gauzak, Wow. hori ez argudio bat. Bai. Eta aparte, eske bai, zure zeba, internetek ekarri duen beste gauza bat, eta hau, pixkat aparte doa, baina uste dut interesagarria dela esateko da, iritzien demokratizazioa, baina hori txarra da. Bai, ez, Osea, ez gaude horren alde. Totalmente. Edo zeinek ezin du komentatu zerbaiten inguruan, eta gainera autoritate batekin egin, non besteok erantzuteko beharra sentitzen dugun. Bai, zure Osea, iritzia bai, mundu ez da errealean, importantea. Manolo hori dago Auskalo non, eta ez daki tutera non dagoen ere. Osea, Bai. ez? Batzutan bai, baina... Bai, askotan, Bai. adibidez, Twitterren egoten ziren eztabaidekin, berdina pentsatzen nuen, tipo, garai batean interneta aurretik, pues, edozein tabernetan egongo ziren horrelako eztabaida mardulak edo txarrak edo gertatzen Bai. da plataforma bat eman ezkero, ematen du garrantzitsua, baina berez, ignoratu daitezke arazori gabe. Bai, Eta zure bizitzak berdin jarraitzen du. Eta hori izan barko luke rage baitaren erantzuna, ez? Paso da listo. Bai, totalmente. Baina egia da, batzutan... Bai, Bai. pikatzen dugula, ez? Edo amua irenste Bai. dugula. Bai. Batetzero lako rage bait baldin bada, guri zuzenan eragiten diguna, ze jartzen du zure nortasuna girian. Ba, Bai. Ja. Pues amorru amua. Bai. Amorruaren amua. Amorrua Amorramua. bilatzeko. Bai, amorramua. amorramuak. Gero, ez aserrearekin, baina badago beste amu mota bat, igual, sexuarekin edo erakarpen fisikoarekin lotua dagoena, izango zela beste termino bat, thirst trap. Thirst, Vale. egarri, eta trap. Vale, bai. Eta adibidez, pues igual, zu izan zaitezke, gantxillo influencer bat, zure, eta ala ere, pues jarri bar duzu, zure bufanda berria, eta ondoan, zure ipurdiaren argazki bat. Erakartzeko jendea. Hori bete egin dela, osea, Bai. publizitatean eta, baina orain norberak erabakitzen du, Pixkat. pixkat erakartzea, pues,
desesperatua dagoen hori, zure kontura edo zure perfilera erakartzea. Bai, jo, nire honekin etortzen zait, eta ez da zuzean euskalduntasunera doan zerbait, baina katalanei zuzendutako gauza bat, gogoan dut Arranek, 2017-2016 inguruan, ateratzitula kamiseta batzuk neskentzako, tirantedunak, jartzen zuela, ezakit katalaneraz nola zen, baina itzulita izanen zen neska polita borrokatzen duena da. Ez dela, ez da thirstrap, baina da pixka bat, esatea, zatoz borrokauntara zer orduan polita izan nintzara. Bai, ez diozu polita izateri utziko, lasai. Neskak beti polita izan bar duelako, eta, hau ez da emez thirstrap, baina... Bueno, bai, nik uste badela. Ze, igual denok dugu presio txiki bat thirsty izateko, ematen du, ez? Behartuta zaudela, fisikoki erakargarria izatea, edo zein ingurutan. Igual zuzara medikua, edo... Eta izan baduzu polita. Bai, eta hortik ateratzen duzuna dela politagoa edo erakargarriagoa izan ahal izatea, eta da oso fuerte, atostut feminismoak guztiz eman diola buelta honi, garai hortik, orain dela 9 urteko kontu bat da, kasi 10 hamarkada bat, eta bueno, ezakit, baina bai, geratu zitzaidan oso markatuta, bai, zera hori. Ez dela beharrezkoa, baina, beti... Eta thirstrapa, klaro, bueltak ematen aber zer den, egia da niri Instagramen agertzen zaizkidala, nola egin tortitak, horren inguruko bideo bat, baina lehenengo planoa ipurdi batena da. Osa, pertsona bat sukaldatzen, baina bizkarrez, ez? Eta... Kasi eramaten ari da, muturrera, ez? Eta ja, bihurtu da pixkat meme edo horretaz farre egiteko aitzaki bat, tipo, pues, sukaldari sexy bat janaria prestatzen eta ja da ridikuloa. Osa, ez du zentzurik, ez du helburua betetzen, baina bai, thirstrap. Gehiago dela komikoa, eta thirstrap euskeraz, nola litzateke? Nik ere lotzen dut amuarekin, baina izan daiteke, egarri da pixkat desesperatua zaudelako, ez? Edo, egarria da ikusten pixkat jendearena. Pixkat, hori, zure bilabien, eta trampa bat, ez? Jartzen diozu babosoari trampa, nola bat, bai. Ikusi nire bideoa, bai. Olagarro bat. Olagarro entzako amua, edo olako zerbait, bai. Olagarro, oso ona. Olagarroentzako amua. Vale, eta lehenengo blokean aipatuko dugun azken kontzeptua edo? Bai. Ez? Bueno, bi kontzeptu doaz, elkarri eskutik helduta. Bai. Pink washing, eta bestean nola da? Queer baiting. Queer baiting. Bai, zer da? Adibidez oso tipikoa, ekainean, arrotasunaren egun hurbiltzen ari delarik, enpresa handiek tipo Zara edo H&M edo hasten direla arkoirisa hortzadarraren kamisetak dituzten gauzak kamisetak saltzen edo gauza queeraren aldeko produktuak, baina salgai. Osea, dirua irabazteko. Aspiratutako norbaiten borroka erabiltzea, bai. Zure etekinak handitzeko edo... Bai, berriz ere marketinga da feminismoarekin egiten dena. Hori da. Eta hori oso nabarmena da, Zara berak egiten dituen gauzak eta... Bai, eta greenwashing ere, osea, ez, esaten zute hau, birziklatua da. Baina benetan ari zara betiko produktu berdina saltzen. Masan produzitutako produktu baten. Bai, langileak zapaltzen. Bai, eta Euskal Herrira ekarri barko bagenu. Egon naiz pentsatzen, zer izango zen gure Basque washing. Eta jakina burua janzaiten da jara, edo iparraldeko toki turistikotara. Nola saltzen dituzten toaia batzuk, Euskal Herriko ikurrina eta lauburua dutenak. Eta dibidez behin egon nintzen angelun... Bai, irudi hori saltzea, ez? Eta egitan ari zara hori suntxitzeko guztia egiten. Hori da. Frantziara estatua esan nahi dut, baina... Ezabatzen duzu erabat nortasuna, eta da produktu bat. Kostaldea, lauburua, eta... Bai. Eta behin sartu nintzen angelun Carrefour batera, eta hor ikusi nuen gizon bat, gizaki bat, txapela eta hartzai jantzia soinean, eta gazta bandeja bat eskuan, gazta saltzen. Osa, literal, erabiltzen ari ziren hartzai bat, haien gazta saltzeko, hor Carrefour aleatorio batean. Ja, Carrefourreko hartzaia. Bai, Carrefour. Que mal. Basque washing. Zetak egin zuen ala revueltan basque washing litzateke? Ikusi zenuen? Boa, bai, nintzen osorik ikusteko gai izan. Ja, nik ere zatitxo bat ikusi nuen bakarrik. Basque washing. Txorro bat eta zetaken... Bai, saldu dituelako San Mameseko tiket guztiak. Ja, bitan. Izango zen basque washing. Bai, bueno, ez dakit. Gauza honak ere ekartzen ditu. Osea, dena zatxarra. Baina, bueno. Egia da. Ni joan nahi zuzenean produktu konkretu batera, baina musika
ia sartzen gara Ez, iparraldearekin. eremu grisagoan. Bai, egia da iparraldearekin Bai. egiten dutena dela. Bai. Bai. Ez dut bueno, Iruñan ezakit, zenbait bazarretan eta saltzen dira ere ikurriñak, eta Ja. baina ezakit. Bai, Ezateke berdina izango. bai. Eta bueno, pixkat hori parraldeko irudi hortara joan da, ez? Eta aia lau burudun horretara, entzunen dugu pixka batez berritxarraken folklore. Bale, beste termino batera salto ginen dugu. Eta horrengoa da... Glow up. Glow up izango litzatekela, egun batetik bestera, zure burua edertzea. Piskat, ez? Normalean, izaten da, hilean metxak egin eta volumena eman iapaindegian, makillatu... Bai, osoikoa da aipatzea, igual, harreman bat moztu, eta ea bietako zeinek egiten duen glow upa, ez? Hori da. Zein dagoen bapatean ederrago, bapatean distiratxoago, bapatean, ez dakit. Hori da. Bai. Kritikatu behar dena dela, glow up, zentzu normatiboan, ez gizarteak esaten dizuna Hori da. nolako izan behar duzun, Claro. glow up bat. Claro, glow upa beti ulertzen da, edo saltzen digute Bai. besteen begietara ederrago egotearekin. Eta igual zu- Argalago, Hori da. rubiago. Eta igual zu egiten zaude fatal, Bai, barrutik, ez? hori da. Justo, adibidez, harreman bat moztearen zera hortan, igual zaude kakain da barrutik, eta Bai. egiten, ez? Igual ez duzu jan deprimituta zeundelako, baina Hori da. argalago zaude, ordain ja arazo guztiak desagertzen dira, ez? Bai. Hori ematen du. Hori da. Bai. Eta globapa nola euskaratu ere pentsatzen egon gara, eta burura etorri zaigu entxaladari ozpina eta Bai. azeitea botatzen zaionean, nola esaten den entxalada konpontzea. Zure burua konpondu. Bai. Gainera hori, hipokresi puntu horrekin, ez? Ez duzu konponketarik behar. Edo ez da gauza Hori da. estetiko baten beharrik. Bai. Baina, ematen du beharrezkoa dela, ez? Zure burua kanpotik konpontzea, Bai. eta bai. Haze konponketa. Bai. Haze globapa. Ze glow upa. Baina esan bezala beti besteen begietarako Hori da. egindako konponketa. Bai, bada nahiko moda toksikoa. Bai, oso. Ematen du gauza batzuk gainditu direla, duela garai bat, duela urte batzuk, bazegoelako body positive mugimendua nahiko fuerte, orain berriz atzeratzen ari da, Eske, berriz hori itzultzen ari temazo gara. bada, Bai, igual beste Nik uste dut kapitulu eman baterako zait atal bat, moda estetika eta... tradizioa itzultzen ari dela, ez? Bai. Erlijioaren... Rosalia bera, Bai. Batean super erlijio eta fededuna. Bai, modest clothing, ez? Hori da. Batean ez duzula eskoterik eraman behar, edo Bai. estali behar duzula zure burua. Eta hori, bai, atzerako garai batzuen... Bai. Uf, Zera, temon. seinale dela, bai da, kriston gaia. hau. Beste kapitulo baterako. Bai, noizbait, bai. Eta hori izan dugu glow upa bizkat besten begietara egiten duzun zerbait dela. Eta badago ere beste termino bat, bastante interesgarria dena... Itxoin, glow uparekin lehenbiz... Bueno, Vale. ez berdin du. Eski orain jarria modan justo sareetan. Bai. Badago Kendall Jennerren elkarrizketa bat esaten duena. Berak izan zuela glow up bat, ez zuela sudurra operatu. Claro, claro. Eta jende pila bat esan ez, Kendall ulertzen zaitut, ni berdina gertatu zitzaidan. Eta baten sartzen dute, pues, operazioaren argazki Bai. bat, ez da. Bueno, askotan glow up horiek ez dira ez dara sinetxi behar, edo, bueno, atzean arrazoi itxusiak egon daitezkela Jakina, ere. Eta, bai.
Bai, eta hori, esan dugu globapa, besteen begien araberako edo besteen begiradaren araberako zerbait dela, eta horrekin badago termino oso interesgarri bat, ingelesez dela male eta female gaze. Bai, Eta hau da, male gaze litzateke gizonen begietarako sortutako zerbait, eta edo gizonen begirada buruan edukita sortutako zerbait, eta female gaze litzateke emakumeen begirada buruan edukita sortutako zerbait, ez? Edo... bai, hau fikzioan pila bat erabiltzen da, ez? Bai. Zenbait personaje, printzipioz emakumezkoak direnak, baina ez dutenak inongo sakontasunik, igual gizonezko batek idatzi duelako, edo personai hori existitzearen helburu bakarra dela, beste personaje gizonezko baten komplementoa izatea, ez? Bai, bai. Eta zera begirada real bat. Bai. Adibidez, lehen komentatu dugu, Hermione. Bai, Harry Potter, bai. Harry Potterren, ematen Bai. duela dela, osea, da, pertsonai listena, pertsonai ausarta tal, baina egitan da beste bigizonen komplemento bat, eta Bai. ez du neskalagunik, Hori da, ez du... zazpi pelikuletan zehar, liburutan zehar ez dauka... Bai. Eta, bueno, pixkat hori izanen zen, neska bat gizonen begiradatik eraikia. Ta hontaz ere egin nahi dugu beste atal bat. Nizu. Bai, uste dut honek merezi duela gehiago Pertsonaiez sakontzea, eta- adibideak ateratzea, Bai. oso interesgarria delako. Bai. Eta Euskal Herriratu nahi dugun beste termino bat, da Nepo Baby. Nepo baby, nepotismotik datorren hitza. Bai, literalki nepotismoaren seme edo alaba, edo aurra, nepotismoaren Bai. aurra. Eta esan nahi duena pixka bat, honek erreferentzia egiten dio, Hollywooden oso argi ikusten da, nola aktore arrakastatxuen seme eta alaba, konbatan diren musikari arrakastatxuak, edo aktore arrakastatxuak, edo influencer arrakastatxuak. Eta bere ganatu ere egin zuten, termino hau, ze niko daukat uste dut zela Hailey Bieber, Bai, ez, Bai. Justin Bieberren emaztea. kamiseta bat zera mana, Kamiseta bat Nepo Baby hitzekin, eta esan nahi dut, haiek ere aldarrikatu egin dute pixka bat, edo euren ganatu dute, neurri Bai. batean, baina, bai da pixkat kritikatzeko, edo kritika egiteko termino Bai, bat. nik uste dut, onartzen duzun bitartean, ez da, nahiko normala izan daitekela, batzutan onartua dago nepotismoa edo, adibidez flamenkoan, oso ohikoa da, bailaora batek, gitarrista gisa bere koinatua ekartzea, edo bere anaia da beste dantzaria, abeslaria da bere lengusua, eta normala da. Gero igual, ez baduzu familiarik mundilloan, zailagoa duzu sartzeko. Claro, bai. Orduan, guztiak dauka bere onarpena, edo... Orduan, tradiziotik datozen zenbait gauza, bai direla familian garatzen direnak, eta onartzen da. Bai. Baina nik uste dut, aitortzen baduzu, zure gurasoak ospetsu izateagatik zuere ospetsu zarela, ezin dela ez egin horren kontra, ez? Ja, errezago duzu bizitzan, eta igual polita litzateke pertsona horiek irekiko baliete atea ere, Beste batzuei. hori da, Bai. hainbeste baliabidez ez dituztenei, edo... Privilegio hori, ze bada privilegio Hori bat, da, bai. baliatzea ere beste, ez? Bai, Bai. hori polita da. Bai, Eta Euskal Herrian ere, esan genuke, badaudela, Nepo Babyak, Bai. Nepo aurrak. bai, eta igual onartuko ez luketenak, ez? Esango luketenak, ez? Eskenik ikasi nuen gitarra jotzen nire etxean, pandemia garaian, eta nila naiz produktorea. Talento natural. Talenta natura, baina gero zure aita da musikari ospetsu Bai. bat, edo... Bai, Bai. bai. Eta askotan ez dugu ere begitxarrez ikusten ez garelako hainbeste euskal Hori da. kulturan, ez? Baina, Bai. bueno, egon badagoela, gertatzen dela esatea, ez dago gaizki. Bai, Alere, bueno, bota bazten Ez. beste, vale, aldarrikatu nahi genuen ere pixka bat kontrakoa, eta jo niri, hau askotan etortzen zait burura, Bar Glorian, ere Bartzalaren Bar Glorian, badago justo Nepo Babyaren kontrakotasunaren adibide oso argi bat eta oso modu politean azaldua, eta nahi nuen behintzat ekarri. Bar Gloria, bueno, izenburuak berak esaten du ez, taberna batean gertatzen den istorioa da, protagonista familia bat, taberna bat daukana, betidanik tabernan lan egin dute, baina familia horretako alabazarrenak lortzen du hortik ateratzea. Egiten ditu lagunak, hasten dira politika zizketan, irakurtzen ditu Marxen liburuak, irakurtzen ditu bestelako pentsalarien gauzak, eta hasten da hortik ateratzen, sartzen da zinema mundura, joaten da produktora batekin pelikula grabatzera, baina momentu batean ama izatea erabakitzen du, eta bizitzak ala eraman da, berak ere taberna eta ostatu bat irekitzea erabakitzen du. Eta pixka bat kontatzen du nola sentitzen duen jartzen du. Pentsatzen du irtetea hainbeste kostatu zitzaion zingirara ez ote den bizkorregi itzuli. Pentsatzen du zergatik egin duen, nork eskertzeko, eta ez daki erantzuten. Zain egon behar, ama bezala, ez usteltzea, ez zikintzearren.
Eta aipatzen du nola, bere lagun horiekin, lagun berriekin, politikaz hitz egiten zutenekin, beti ibiltzen zen estututa, ez duten borarik izanen, nahi dituan liburu guztiak irakurtzeko, eta pelikula guztiak entzuteko, ikusteko, eta musika guzti hori entzuteko. Eta esaten du, aurretik beste 3-4 belaunaldi irakurzale beharko lituzke horretarako. Lagunen mundua eusten duten zutabeak eta ideiak ulertzeko. Liburutegidun, egongelak eta musikadun etxeak, Europako hizkuntzak eta hiriburuen argazkiak. Baina etxe honetan, idiei tiraka bizitzea tokatu zen, eta tabernak zabaltzea etengabe, eta tabernetan idien argazkiak esekitzea. Eta iruditzen zait, guaia ere, iratxerretolazak adibidez aurreko beratzeneko azken atalean, joan ikustera, ez baduzu ikusi, horrela aipatzen zuen, kulturan alfabetizatu egin marzarela, ez dela erresa, eta kulturara sartzea askotan garestia dela. Eta konturatzea, pixkan nepo babyaren logikarekin edo, baina jende batek hori etxetik jaso duela eta erresago izan duela, eta beste jende pila batek ez. Bai, askotan aipatzen da, baliabide faltez hitz egiten dugunean, ez direla bakarrik baliabide material edo ekonomikoak, kultura baliabideak ere badirela, ez? Bai. Zure gurasoek ikasketak dituzten ala ez, etxean liburuak izan dituzten ala ez. Bai, eta euskal kulturan nepo baby, ez da berdina noski, baina izan liteke pixka bat hori, ez? Bai, batzuek etxean jaso dutela dena, ez, bai. eta beste batzuek zerotik hasi behar izan dutela. Jonik txaskarrillo bat, eta ez da gustatzen rollo nire bizitzataitz egitea, baina uste dela graziosoa. Lehenengo aldiz joan nintzenean iparraldeko gaztetxe batera kantatzera, nordan hor jolasean jarri zidaten Niko Etxart, eta nik ez nekien nortzen. Zonkan ideiarek ere. Eta gero jendea torri zitzaidan de, Niko Etxart, bertsolari batek ez dakin orden Niko Etxart, eta nik nituna 17 urte edo hortik, Eta sentitu nintzen hain gaizki, baina, txiko, pues, ez da deuskertatzen. Hori, gero ja ikasi dut horri buelta ematen. Bai, asumitu behar da, ez? Ez da... Ez zaituzte zer da nahi baitu. Etxean jaso ezuzulako edo ez jakitegatik. Hori da. Bai. Eta gero, hemen aipatu da zingira, altera da zingira hitza, eta burura etorri zain nola ari garen terminoak euskaratzen saiatzen batzutan, ez denak, baina batzuk, tipo bat azaldu zitzaidan, eta ez dut bere izena gogoan, baina saiatuko naiz Instagramen jartzen, beratzenen Instagramean, esaten zuela zingira zela oso hitzona esateko boaze txarra. Buf, zingira. Bale, ostra, no? Uste dut hori zela, Bai. Zingira. Nik beti zingira pentsatzen dudanean, pentsatzen dut igual eremu bat edo hobi bat konpartitzen duen jendea, vale. Zingirak. Zingirak eta, bilatu behar dira. Bai, norberak ditu bere zingirak. Igelak bagina bezala, bai, zure egunerokoan mugitzen zaren jende talde hori, pues izango zen zure zingira. Zingira berriak topatzea, adibidez, jende talde berriak, zingirak. Hazi ona. Lotzen dut horrekin. Gustoko dut. Bai. Zingira berri bat. Ez, bai, ze guai. Bale, bukatzen goaz, baina baditugu ere, segia da, ingelesezko termino hauek, esan dugu oso gure egunerokotasunean txertatuak dela, baina batzuk besteak baino gehiago. Bai, justo orain datorren hau. Bai, dela. Red flag. Red flag, bandera gorria. Bandera gorria, erabiltzen dugu pila bat. Igual hasi garaia gehiagi erabiltzen. Guztia delako red flag bat. Eta igual ez. Igual erlaxatu gara pixka bat. Gero daude bandera berdeak. Eta bandera beixak. Beixak, hori ongi ez, hori da normala izatea. Bai, eski igual ez da beharrezkoa bandera beixei buruz hitz egitea, baina existitzen da terminoa ere bai. Muturra eta buelta ateratzea ez, eta bueltak ematea eta bilatzea. Bai, guk kuadrillan badugu jolas bat red flagei lotuta, nahiko divertigarria dena. Bai. Eta oso ongi pasa izan dugu, azalduko dut atita. Jokalariak bitzen dira mahai baten inguruan, eta papertxotan, paper zatitxoetan idazten dituzte okurritzen zaizkienak, inongo presiori gabe, haien red flag eta green flag pertsonalak. Eta izan behar du divertigarria, harina, osaz gara hitz egiten ari gauza sendo ez, izan daiteke ez du nire ama begiko red flag. Edo oso ongi prestatzen du janaria, green flag. Ez du zertan sakona izan behar. Eta denak pilatzen dira mailaren erdian. Egiten da multzo bat red flag eta bestea green flag. Eta gero, jokalariek hartzen dituzte hauzaz bi, multzo bakoitzetik bana. Eta jolasa da, elkarri bikotea bilatzea. Tokatu zaizkizun red flag eta green flag hoiekin. Orduan, lehenengo rondan bakoitzak botatzen du tokatu zaion green flaga. Piskat salduz. Vale. Begira, nik aurkeztu barizut pertsona bat, dena superdantzari ona, dantzatzen du salsa eta batxata. Eta, klaro, zuk ez aukeratu green flag hori.
tokatu behar zaizu defendatzea, beste norbaitek idatzi duen harrika da. Vale, Eta horrela, egiten da lehenengo ronda. vale. Eta bigarren ronda da red flaga. Pues da superdantzari ona, baina guardia zibila da. Demagun. Bai. Eta horrela bakoitzak izorratzen du pixkat aipatu duen green flag hori. Esate du ze jartzen du zure, ez, nanean. Adibidez, bai. Tuteran ez da euskaraz egiten. Bai. Eta, orduan ja, txanda zuen jokalariak aukeratu behar du guztien artean nork irabazten duen puntua. Nor izan den, hautagai honena edo... Bai, bikote Bai. posible honena, ez? Bai. Bai. Eta gero da, rondaka, Bai. txandaka jolastea. Jolastu noiz baite da. Bai, nahiko divertigarria da. Ba, badakizue hau bukatuta, normalean kultur gomendio bat potatzen dugu, pues Oraingoan gaur jolasa. jolas gomendio bat. Eta azkena da, asko erabiltzen den bat, azken terminoa, DIY. D-I-Y-koa. Do it yourself. Do it yourself. Egin zazu zuk zeuk, ez? Bai. Zuk zeuk egizu edo. Eta hau aipatu nahi genuen, ez euskaratzeko per se, baizik eta, ikusteko, hau azkenean ere punk estenan, musika estenan, asko, esaren nuke hortik sortua dela inkluso, erabiltzen den termino bat da, ez? Esateko, sortu ezazuzuk zure zirkuitoa, zure kultur panorama, sistematikat, egin zazuzuk zeuk, ez? Eta Euskal Herriko estena hitz egiteko ere erabiltzen da termino hori, adibidez, udane Barina Garrementeriak bere tesian, honen inguruko tesia egin zuen, eta DIY erabiltzen du desente, eta ez digula beldurrek izan behar, ez? Ingelesezko termino hauek onartzeari, eta... Bai, tresna bat direla. Eta gure inguru ulertzeko ere lagunduko digutela. Bai, egin ezazu zer horrek, gustoko dut. Bai. Eta honekin... Bai, nik uste dut nahikoa termino bota ditugula. Gehiago ere egonen dira, ziurrenik. Eman du, claro, denak daude lotuta jendeari, edo jendea klasifikatzeko hitzak erabiltzeari, eta uste dut ondorioa izan behar duela, zure privilegioak aintzat hartzen dituzun bitartean, dena dagoela ongi, ez? Izan zaitezke pikmi bat, baina zure berdinak zapaldu behar izan gabe edo gutxietxi izan behar gabe. Edo jarri dezakezu Instagramean argazki bat sexy agertzen zarena, baina ez duzula zertan zure burua objektu bihurtu behar, ez? Edo horren menpe egon behar. Bai, guztiz. Oso bai, eta esan duzu, norbere privilegiotaz konstientitzatea, eta burura etorri zait, podcast honetan mila aldiz aipatu den Daniel Sarrugarteren beste zerbait liburuan, berak esaten duela nola askotan jendea, norbait entzuten duzunean esaten, eske euskeraz ezin da ezakiz zer esan, dela pixkat rage bait batzutan, baina baita ere pixkat pick me. Nola esan dugu, amorramua, bastante amorramu da, ez? Olakoak esatea, eske euskeraz ezin da graziosoa izan, edo ezin duzu humorea egin, edo... Eta Danielek esaten du nola, berak uste duen, jende horrek ez ote duen benetan desira espainolez aritzea, edo frantsesez aritzea, hori esaten duen jendeak, eta pixkat norbere desirak ere repasatu behar ditugula, edo behintzat, hoien kontzientzia pixka bat hartu, ze desiretan ere eragiten digu sistemak, zerbaitengatik esaiatzen dugu zerbait ziurrenik, eta behintzat horren kontzientzia hartzen saiatzea, zeba esaten ditugun gauza batzuk, zeba desira dugu, ezakit aur erdaldun bateko lentzero gustoko izatea, edo ezakit. Bai, hausnartzeko kontuak. Bai, ez gara inoiz guztien gustoko izango, ez dugu lortu beharrik, ez, onarpena. Hori da. Bai. Eta, beti bukatzen dugu beratzen kulturgomendio batekin, gaurkoan ez dugu ekarri, baina biok bertsolaria garela probestuta, igual egin dezakegu gure aldarri txikia edo gure proposamen txikia. Uste nuen esan barzen bertso bat kantatzeko. Ez dutu nahi zila, hasi nahi zerditan. Ez nahi zolakoa. Ez, bertso aroa, martxan dagoela, eta datozen asteetan saio guai pila bat entzuteko aukera egonen da. Hau entzuten duzuen erako lehenengoa, eta igual guaiena ez broma da. Bueno, bai ez, igual guaiena. Esan dezakezu. Igual guaiena. Ja pasada. Nire gustokoena. Ja pasada, bertso trama. Baina badaude jaialdiak, bertso afariak, bertso saio elektronikoa, bertso saio literaturarekin eta matasunarekin dututakoa. Orduan hori da, gure gomendioa, bertso aroara joatea. Eta horrekin, eskerrik asko Ainara. Placer absolutoa. Eta ongi izan. Ale. Ella
Ella se ve bonita, que a veces le vaya mal. En los ojos una sonrisa, aguantándose llorar. La espuma de sus orillas parecieran de champán. Son alcohol pa' las heridas, pa' la tristeza bailar. Son alcohol pa' las heridas, porque hay mucho que sanar.